Imanol Murua, kazetaria, EHUko irakaslea, jakin taldeko kidea egun, baina jakin aldizkariko langile ere izan zen, Juan Mariren adiskide eta laguna. Eta, bueno, azken adar bat Torrealdairen enbor horretatik, ez? Kazetaritza, euskal kazetaritza, bai kazetari gisa eta baita ere Juan Mariren obsesioa, edo egin behar horietako bat euskal prentsaren sorrera eta iraunaraztea. Zure da hitza, Imanol. Zure baimenak egin zutitu ingo naiz. Hori da. Bertate, pantailatik gauzak irakurriko ditu dalako. Oso ondo. Bueno, Juan Mari Torrealdai gaztetan etzan kazetaritza fakultatera joan, beste batzuk joan ginen bezala, baina gaztetan kazetaritza fakultatera joan ginenok hasi ginen adin berian hasi izan, bera ere kazetari gintzan, bere orduko lanbide nagusia. Espazan ere, itzali honen oinarrian daun artikulua egiteko, hemerotekan bila hasita iritsi nintzen 1975. 1975an Juan Mari Torrealdaik 23 urte zituen, ikaslea zen arantzazun, baina kazetaritza praktikak ere egin zituen, guk egin genituen bezala, eta gaur egun ere ikasleak ere 22-23 urtekin egiten dituzten bezala. Durangoko azokako lehenengo edizioan, bertan izan zen, imaginatzen naiz, grabagailu handi bat egin joango zitzaiola Leopoldo Zugazari, eta entrevista egin zion, eta orduko jakinen, 1975ko 20. zenbakiko jakinen, bere artikulu atera zen, elkarrizketa bat. Badu bere zitasuna, Leopoldo Zugazak nunbait eskatu zion bere izena ez agertzeko, eta Juan Mari kazetariak errespetatu egin zion, eta horrela aurkeztu zuen. Horregatik egin dut zadaz, berari itaun batzuk, Euskara Batuaren aurre historian gaude, 75. Ez da uimini gura izan bere izenik, horren ordez Gerediaga Tarbatlez dedila agerbera esan eustan. Alan dabe, han egon ginenok badakigu nordan. Leopoldo Zugazazala gero bera kontatu zuen, Euskaldunon egunkariaren lehenengo zenbakian, zutabe gile bestela egin zuen lehenengo zutabean, artikulua aipatu zuen, destan zuen nola Leopoldo Zugaza elkarrezketatu zuen lehenengo edizioan. Kuriosia bezala. Hau da, nik topatu dudan lehen kazetari lana. 73an ja bere sinadura agertzen da bai anaitasunan eta bai egan aldizkarian, gehiago diago eta pertsonalak, filosofikoak, teologikoak, gutxi batzuk dira 73koak, baina gero 75an ja lehenengo kazetaritza lanak agertzen dira. Hau da bat, gero beste bat, zenbaki berian apartheid politikai buruz, saiakera eta kazetaritzan arteko artikulu bat. Urte berian anaitasunan Arantzazuko ibilaldiaren, euromesaldiaren kronikatxo bat egiten du, baina han egon da parte hartu dutenekin eta hitz egin du haiekin, da haien aipuak daude kronikan, eta kazetaritza da. Ez da bere kazetaritzan edabidetan utzi digun ondarearen parte nagusia. Baina balio digu garai hartan anaitasunan eta jakinen agertzen da bere sinadura, hauek aurrenengoak dira, baina gehiago ere agertzen dira 75-76 horretan, jakin aldizkaria orduan Arantzazuko ikasleen aldizkaria zen, anaitasuna ere Arantzazuko ikasle Bizkaitarren esku zegoen urte haietan, ardurabian, eta hor agertzen dira bere lanak, baina balio digu ikusteko kazetari ere ibilizala gero zuzendari eta eragile baino lehen, gaztelera ez esaten da antes cocinero que fraile, ez? Euskeraz esan omen daiteke aguazila alkate izan aurretik, baina kasu honetan gaztelerazkoa hobeto datorkigu, ez? Kazetaria izan zen fraile baino lehenago, baina baita gero ere, ez? Fraile izan eta gero ere kazetaria izan zen. 76an badago bere artikulu bat, 77ko aroa iragartzen duna. Ikusten daia, 25 urte izango ditu hemen, 25 urterekin,
Badakaia idea nahiko sendo, intuizio sendo batzuk gero jakin izango danari buruz, ebandi gutxira jakin izango danari buruz, ez? Errebista eta talde bat lez, jakin osoan begiraturik, nik jakin euskal kulturaren sortzaile eta kreatzaile espada be, eragile lez bai ikusten dut. Eta gero, hasikeratik eukidabe jakinlariak galdu ezinezko uste eta asmo serio eta moratu bat, kultura jakintza euskaraz egitea, alde hontatik jakintzak askatuko gaitun konbikzioa. Hau 76an ikasle dalat da. Idazten du, eta 77an hasten da jakinen beste aro bat, Arantzazutik ateratzen dute zerat, bulegoa edo Tolosara aurrena gero Donostira eramaten dute. Arantzazuko ikasleen aldizkari izatetik ja pasatzen da, eta horrela formulatzen dute, kultur aldizkari irekia, laikoa, Frantziako esprit pixkat eredu daukana, eta hori Joan Mari Torrealdaia zuzendari hasten da. Bere zuzendari lehenengo arua, hau da, 70 izenez, bera estafian, hemen, 78an agertzen da, diseinu aldaketa egin ondoren, baina 77an ere badago Joan Mari Torrealdai zuzendari, eta Ricardo Arregi eta Carlos Santamaria, pixka bat, hirukotia osatuz, haiek zuzentzen omen zuten garai hartan jakin berri hau. Berria da, 77an ikusten da, bai gaien aldetik, bai egileen aldetik, ez dela Arantzazuko ikasleen aldizkaria, baizik. Gerora Joan Marik formulatzen duen hitzetan, jaiotzen ari den euskalgintzaren gidari bihurtzen ari den plataforma da jakin, horria firmetan, hemen aurkibiderik ez daukate ale hauek, baina firmetan ja ikusten dira, firma gero euskalgintzan, euskal kulturan ezagunak referentziak izango dianak, ez? Lafit, hor Sarasola gazte bat agertzen da, Zaizar Vitoria bat ere bai, Oteiza, 77an horiek agertzea, eta hemen ja Joan Mariren gidaritzapean, bera zuzendari dela, aldatzen dute formatua, pixkat ez frit frantzesa nunbait eredu bezala hartuta. Gaur egun arte iraundun jakinen ereduaren lehenengo pixkat irizpideak edo hemen jartzen dira, eta ja Ezkerraen eman bardizu. Ataskaten da. Ezkerrai eman bardizu, Bai. Bestela oianak ingo izu, Hori da. Vale. Ez hemen ikusten dugu, agertzen diala, Koldo Michelena, Carlos Santamaria, Ibon Sarasola, Xabier Letere, nun baiten urrungoan ustet. Xer Quintana. Bai, hemen. Epa. Ezkerra. Bueno, igual da. Hor, ikusten zian sinadura batzutan, beste zerbait bihurtu da jakin, eta gero Azurmendik idatzi zituen, gerora idatzi zituen batzutan, Joan Mariri ematen dio, pixka bat, garai hartako birmoldaketaren, eredu horren, pixka bat, meritua, Torrealdaik salbatu zeinik, zeharo eraberritu du edabide hau barrutik, alakanpotik, hau da, aldizkariaren formatua eta kontzeptua bera modernizatu, zuzendaritzako eta funtzionamendu sistema aberatzea, bat? Batatzea, zeuna hortan. Hori da. Erredakzio gizako lankide talde batekin ura inguratuta sendotu, unibertsitate ezberdinetako estudianteak aldizkariaren inguruan bildu, egundoko bultzada nolabait loriazko urte garrantzitsu eta ondoritsuetan. Jakinlariak oso gaztiak dira, hasiberriak dira, baina ikusten da biltzen dituzten firmetan eta referentzi bihurtu diala, badakitela zer egin nahi duten, eta gertatzen dena da, jakinen urte loriatzu hauek, hasierako hauek oso gutxi izan ziala. Esplikatu dute, bai Xabierrek, bai Lurdezek, 79an, aldizkaria eten egiten da, debekoagatik, zentzuragatik eten egiten da, eta hor parentesi bat irekitzen da, jakin taldeak talde bezala eutzi egiten dio, baina sakabanatuta daude, badakizue, azaldu dutelako, Joan Mari Parisen eta Tolosan beste zeregin batzutan ibili izan, beraz, tarte horrei buruz ez besterik esango, baina parentesi horretan jakin sorta liburu bat ateratzen dute jakinen Joseba Intxaustiren zuzendaritzapean. Joan Mari Parisetik itzultzen danean, azten da bere aro kazetariena.
niretzako, laburra da, ez ezaguna ere bai, guretzako jakineko zuzendari eta gero Euskaldunon egunkariko referente izan zen, baina anaitasunako zuzendaria ere izan zen. 74ko udazkenian hartzen dio lekukoa Joseba Intxaustiri, Joseba Intxausti anaitasunan zuzendari ere bazen jakin taldeak zeukalako garai hartan pixka bat zuzendaritzaren ardura. Juan-Marik hartzen du zuzendaritza, eta hemen datorre horren zupasaia zu bai. Eta zuzendaritza hartzen du, ikusten duzu 74ko udazkena da, frankismoaren bukaeran, eta 76 arte izango da anaitasunako zuzendari, eta beraz, harrapatzen du, kazetaritza egiteko aukera berriak sortzen ari dian garaian. Franco hiltzen da, orainik zentsura legea eta indarrean dago, baina ja aldizkariak sortzen hasten dira, eta aldizkariak ere kultur eta gaiak eta lokaletara mugatu behar izatetik ikusten da aukera bat politikako aktualidadeaz eta informatzeko. Eta horren, Juan-Marik batetik anaitasunako bere zuzendaritza horretatiko leku horretatik arreta berezia jartzen dira ikusten da beak sinatzen dituen artikulutan komunikabidei, edabideen martxari. Bai mundu mailan zer joera da biltzan, aldizkari gintzan zertan adiren besteak, eta gero Euskal Herrian ze aukera ari diren sortzen aldizkarien aldetik. Garai hartan izan zen, egunkari bat sortzeko 75 proiektu bat, herria izenekoa, euskara zaleak taldeak egin zehatutakoa, pentsatu eta prestatutakoa, euskara batuaren kontra zegoen joera kontserbadoreko jendea prestatutakoa, eta kuriosoa da, garai hartan Juan-Marik Torrealdai, piskate 75 da, beste garai bada, eta egunkaria egiteko, eta horrela egiteko, eta horiek egiteko, oso iritzi eszeptikoa agertzen dut, eta gehiago dago hemen, garai hontan aldizkarien aldeko apustuan, ez? Eta daude gogo eta asko, gehienak anaitasunan argitaratuakoak, eskuizkribu batzuk ere badaude, eta horren, anaitasunako garaian alde batetik jartzen du begila, aldizkari gintzan, euskerazko edabideetan, mundu mailako joeretan, hor ikuste ditugu artikulu batzuk, Liberazion, eta aurrenengo artikuluara da Madrilen kanbio edifiziz eta olakoak sortu direlako egiten du gogoeta bat, eta honea etortzen da, hemen ere zer egingo dugu, Le Monde auzitan, da aldi horian Euskal Prentza Euskeraz aldizkari berriak, horretan dabil. Gero pixkat ikusiko dugu, zein dian bere argumentuak edo. Eta bestetik, hor dagoela, anaitasunen zuzendaritzan dago, urte gutxi lehenago jakinen egin zuen antzekoa egiten du. Birmoldaketa bat gidatu zuzendu. Anaitasuna hartzen du zentzura estuetan lanien izan garaian, baina aukerak sortzen dira eta anaitasuna nolabait bihurtzen hasten da informazio orokorreko 15 bat, politikaz ere informatzen duena, eta hor barruan Juan-Marik sinatutako, ez dakit editoriala o Juan-Marik sinatutakoa zen, uste dut berak sinatutakoa zela, agertzen da, pixkat, kezka bat, Euskal Kazeta gintza anaitasunaren antzera kinkalarri gaiztuan dago oraindik, eta batez ere egona da, eta hor amateurismoa aipatzen du arazo bezala, hori konstante bada, Juan-Marik garai hartan kazetaritzaz edabidez hitz egiten duenean, idazten duenean, euskerazko kazetaritzan profesionalismorik apenas dago, hori gainditu egin behar dugu, anaitasunaren bizitza aldatzera, aldazgora bat dela, hori pasa bestea, hori da, hemen dago, anaitasuna ez da geldi egoteko jaioa, eta hor hildo berri baten atzetik ari gara, eta hemen galdera bitartez, iragartzen du zer izango dan hortik aurrea anaitasuna, ez? Euskal News Magazine bat, ez? Magazine formatuan horren Time, Newsweek, horiek ja referentzia ziren, beak beste artikulu batzutan horiek aipatzen ditu, hemen Europako joerak aipatzen ditu, eta saltoan ematen dute, aldi berian zeruko argiak eman zuen bezala, informazio orokorreko aldizkari eta News Magazine formatuko aldizkari izatera. Pasa bat. Ez hemen ikusten da, aurreko aldiko azkenengo bialiak, 75koak, eta 76an portada aldatzen da, barruko diseinu aldatzen da. Aurrenengo bi azalak ez dira oso periodistikoak, hemen titularrik ere ez dago. Ikusiko dugu segituan hartzen dutela
gerora news magazine edo aldizkari, informazio orokorreko aldizkariak ezagutu izan duten pixkate formatoetara. Hau da pixka bat, Juan Mariren garai kazetariena, 15 ari badalako, eta hor dabitzalako 15 informazio, gaina 76 da, informazio politikoa, gertaera politikoak oso abia da hundilan ematen nahi dira, eta horren jarraipena egiten dute, baina adibidez, 76ko azaletan ikusten da Juan Mariren edo Jakin taldearen eskua gaien aukeraketan, kulturak, euskerak, presentzia hundila dauka, ez? Politikako gaiak aukeratzeko ere hor ikusten da ikuspegi zabaltasun bat, baina ikusten dituzu Euskaltzaindia, Ricardo Arregi, 24 orduak euskeraz, alkateen mugimendua, Agirreren gobernua eta Salvador, ez? Gero 77ko zenbaki batzutan oraindikan Juan Mariren izena agertzen da zuzendari bezala ofizialki, baina badakigu ja Jakin berriro argitaratzeko aukera sortzen danean, eta hori ja 76an badakite, Jakin taldea martxan jartzen da, Jakin berria argitaratzen hasteko, eta Juan Mari aukeratzen dute hori berriro martxan jartze hori gidatu eta gero zuzendari izateko, eta beraz ja 77an anaitasunan zuzendari oraindik nominala bada, baina badakigu Jakin prestatzen ari direla ja, eta gaina anaitasunan ikusi egiten da, pixkat, garaiak ere aldatzen dira, baina 77an ja azalak askoz politikoagoak, lerratuagoak eta dira, eta pixkat Jakinen espiritua pixkat ez da ebintzat hain nabarmena, eta iruditzen ja ez zeudela, Jakin prestatzen 77ari begira. Pasau, luzatuko naiz. Hori da. Bueno, Xabierrek lehen erakutsi du, 77ko lehen zenbaki hau. Eta, hemen hasten da Jakinen oraingo garoa. Nolabait, hemen finkatu zen Jakin zer izango zen. Beste azalau jarri dut hemen, hemengo prozesua nola eraman zuten eta nola iritsi ziren Jakin hau diseinatzera, ez diseinu grafiko bakarrik, baizik eta zer izango zen, hemen kontatzen dute. Gero handikan 4 urtera egin zuten zenbaki berezian, xehetasun handiekin kontatzen dute hau nola eraiki zuten. Hori inori interesatzen bazaio, hor daukazue. Beraz, iritsi ziren gaur egun ere funtzionatzen duen eredura horretarako, Juan Mari Torrealda 76an ibili zen Frantzian, Parisen bereziki, hango kultura aldizkarietako zuzendariekin eta elkarrizketak izaten, referentzia zeukatenak haiek zirelako, Euskalgintzan galdeketa bat, 14 kide esanguratzurekin galdeketa bat eta egin zuten, jakiteko Jakin berriaren gandik zer espero zuten, behaiek ere balako prozesu bat egin zuten, da iritsi ziren, guazen kultur aldizkari, pentsamendu eta kultur aldizkari ireki bat egitera, gai monografikoak izango dituena, gai horiek ikuspuntu desberdinetatik landuko dituena, izango dana aldizkariaren, arintasunaren eta liburuaren seriotasunaren arteko hibrido bat, orduan finkatu zuten, guain arte funtzionatu duen eredua. Asko sakondu liteke hemen, baina erreparatuko diet, Jakinekin, 77ko arotik hasita, hemen finkatzen diren, izan dituzten, lehen Davidek erabili duen termino erabilita, konstante batzuk, pixka bat gero egunkariarekin konektatuko gaituztenak. Nik ikusten dut, pixka Jakinen izan zituzten irizpideak, markatu zituzten hildoak, gero beste era batea, beste formatu batean, beste maiztasun batekin, egunkariak garatu zituela, ez? Orduan, batzuk dira Davidek ere aipatu ditunak, Euskalgintzako bere konstanteak, Euskal Hedabideetan kazetaritzan ere konstante izan dianak. Kulturaren autonomia, kulturgintzan, edo kasunetan kazetari gintzan, morrontzari gabe, morrontza politikori gabe aritzea. Independentziatik, esango benduke gero gehiago erabili dugun terminoa, baina kulturaren autonomia beti izan zen obsesio bat. Jakinek, nolabait hori, Juan Marin diskursuan beti ikusi dugu, irakurri dugu, entzun dugu, eta Jakinen praxian ere eman da, eta Jakinek bere
diskursoan ere bai, adibidez hau da editorialetako bat, hori aipatzen duten editorialetako bat 98koa, euskal kulturak bere autonomia bilatu behar du euskal herrigintzaren barruan, bere eremu propioa eta libre eratuz, kultura ezin da ulertu mundu politiko eta ekonomikoaren azpiko kategoria zuhiltzat etengabe horren menpeko. Beraz, hau da, konstante badia jakinen ikusten deguna. Urrungoa? Hori da. Autonomia horretan, independentzia horretan, oinarrituta zabaltasuna, irekitasuna eta bokazio bateragilea. Plaza izate horretan, euskalgintzako edo, sektore desberdinentzako plaza bat izatea eta bateragile izatea, eta hor antidogmatismoa aipatzen dute. Euskal kulturgintzan aldizkari eta liburuak ateratzeaz gain, beste asmoa ere izan zuen jakinek. Iraganean ari direlako sorreraz, hori izan. Talde bateragilea izan. Hasieratik bertatik eta geroago eta areago ideia desberdinetako idazleen presentzia nabari da jakinen orrialdetan. Irekitasun hori, antidogmatismo hori, izan da gure aldizkaria lantzen saiatu den jokamoldea. Eta idea hau behin eta berriro errepikatzen dute, modu desberdinetan, askotan esaten dute, askotan, iritzi jaba daukatela, baina nahiago dutela iritzi hori gorde, plaza izateari, bateragile izateari, errestazuna edo lehentasuna ematen ziotelako. Beraz, badukagu kulturaren autonomia, zabaltasuna, irekitasuna, antidogmatismoa, nazio ikuspegia, baita ere konstante bat, ez bakarrik bere kazetaritzako lanean, jakinek ere bere praxian hasieratik esplikatu beharri gabe natural egin duen gauza bada, eta lehenengo zenbaki horretako editorialan ere, askorik garatu gabe esaldi batean, esaldi baieztapen irmo batian laburbiltzen zuna. Euskal Herrian errotzen da jakin, eta Euskal Herrirako. Ez du askoz gehiago behar. Gerorako hitzetan Torrealdaik azaltzen du pixka Arantzazutik ere jaso zuela nazio kontzientzi hori, ez provintzien eta txogokerien gainetik Euskal Herria bere osotasunean ulertzeko modu bat zor diot Arantzazuri, handik ekarri genuen euskera batua. Euskera batuaren aldeko apustu irmo eta aitzindari horretan ere nazio ikuspegi sendoa daola garbi dago. Eta beste ardatz bat, herri ekimena. Hau lotuta da baita ere hasierako kulturaren autonomiarekin noski, baina herri ekimenetik buruazkia izan behar duen kontzientzia beti egon da jakinen, eta horren albokalteak jasan behar izan ditu. Militantismoa beti izan da euskararen aldeko lanean, gure planteamentua militantismo profesional bat sortzea izan zen, bien arteko sintesi bat egitea. Loreak zuk egindako elkarrizketa 2015an, hortik ateratako aipuak dira, eta, batetik Juan Mari Torrealdai bazuen diskurso bat, euskalgintza herri ekimenetik egitearen aldeko apustuaren gainean, da gero jakinkideek, jakinlariek ere, 80ko hamarkadaren hasieran autonomia erkidegoen egiturak eta eratzen hasi zianean, eta euskalgintzaren zati handi bat instituzioetara joan zen, eta jakinen apustu bat egin zuten, euskalgintza zibilean jarraitzearena eta euskalgintza zibiletik proiektuak bultzatzearen aldeko apustu egin zuten, eta uste hori dela baita ere, uste Davidek eraipatu duela bere konstantetan herri ekimenari balioa ematia. Eta bukatzeko, ila aipatzea ere ahaztu dite zaidan, zaigun kontua, euskara hutzean egitearena, hain natural sentitzen dugu bai Juan Mari, bai Jakin, baita etxe hau ere, ez, baina apostu hori ere egin behartzan, adibidez, aldizkari elebidunak gaztelera nagusi zuten aldizkariak sortzen hasi zianean, 70ko hamarkadaren garai hartan, nire aipatu ditudan aukera berri horiek sortu zianean, punto iora, garaia, berriak, aldizkari abertzale erdaldunak, deituko ditunak momentu bat mintzat Juan Marik. Eta ja, orduan anaitasunan da, 76an, garbi ikusten du Torrealdaik, bera apustua bintzat, bere lehentasuna euskara utzeko prentsa dela. Gazteleraz informatuko duten
edabide berri horiek ondo, ez du izaten gaixi daudenik, baina lehentasuna beste bada. Nork ez du ikusten erdal prentza abertzalea bera ere euskal prentzaren kaltetan izan daitekela. Euskal prentza euskeraz dela aitortu, onartu eta laguntzen ez duen erdal prentzak diglosia finkarazten du. Aldizkarien euskal izenak eta tituluak ez daitezela inuren engainutarako izan. Hemen ez da deia eta egin buruz, hemen gehiago da punto iora, garaia, berriak, oiei buruz. Digurungoa. Hemen ja deia eta egin aipagai zituenetan, esan zuen, onerako ere bazirela, nazio ikuspegia aipatzen zuen, Euskal Herria bere baitan aipatzen dute, beste egunkariek baino presentzia handiagoa ematen diote euskerari, baina hau ez da gure lehentasuna, hau ez da gure bidia, eta gainera, euskerazko aldizkarioi kalte egin digute. Epe laburrea mintzat, oso berehalakoa izan baitzan, zeruko argiak eta naitasunak eta izan zuten kaltea, berak aipatzen duen zentzuan. Euskal aldizkariak krisipera eraman dituztenak deia eta egin egunkariak izan dira. Zalakuntza ez, baina konstatazio bada. Idazleak kendu dizkiete, publizidadea ere bai, eta denen gainetik irakurleak. Garai hartan bi kanpaina izan ziren bat, 76 euskal prentzaren urtea izendatu zuten, baina garai hartan oraindikan etzegoen igual aldizkari elebidunen edo euskara hutsezkoen arteko eztabaida edo nun dago gure lehentasuna zalantza hori. Ja 80an ibilbide bat egin dute aldizkari elebidunek, gaztelera nagusi duten aldizkari elebidunek, deia eta egin ja realitate finkatuak dira. Eta hor, kanpaina bat egin zuten zeruko argiak, anaitasunak, jakinek, gu gara euskal prentza. Ez gu euskal prentza gara bakarri, baizik eta gu gara euskal prentza. Egarri izan, mezua zeinentza zan. Hain zuzen eginen, argitaratu zuen artikulu hau, eta gogoeta hau izan zuen. Frankoren heriotzaren ondoren periodismoak erdarati jo du osoki Euskal Herrian. Diru abertzalea eta bestelako aldizkari horietara joan da, ez euskarazkoetara. Kazetariek horri jardun dute eta ez gurean. Zergatik ez uler oraingo kanpaina hau euskarazko prentza berri baten aldeko ekintzaren lehen urratz bailitzan. Ultrago bat berdet. Horrego dara botella. Bueno, pausa hau egin dut baita ere, baina egunkariaren kapituluan sartuko gehalako. Ordura arte, larogeita zeir arte, nik ez dut ikusi behintzat, Juan Mari hitz egingo zuen noski egunkariai buruz, buruan zeukan dudari gabe. Baina bere artikulutan eta aldizkariak dira lehentasuna. Euskara hutsezkoa, pixkat, kinkalarrian horiek ikusten zituen, hortik garatzen ari zen garai hartan euskarazko kazetaritza, eta hori izan zen Juan Mariren apustua garaiaetan, bai diskursuan, bai praxian. Baina 86an, hemen eta eguna argitaratzen dituzte, orain eta Iparragirre enpresek, deiaren eta eginen enpresek. Ondo. Eta Juan Marik horrere segituan ikusten du, bere ustez hori ez dela bidea. Bueno, bazekaten esperimentu izaera bat, hemenek eta egunak, hortik etor ote zitekeen euskerazko egunkaria, deiaren enpresak edo eginen enpresak, hemen eta eguna hasieran astekari, baina egunkari formatuarekin, hortik etor zitekeen egunkariaren, euskerazko egunkariaren proiektua. Hasi orduko Juan Marikat jakinen artikulu luze xamar batean argudio gehiago ere ematen zituen, baina bat fundamentala ematen zuen, eta bide itxia da hori. Nire ustetan, enpresa beraren erdal eta euskal egunkariak elkarren leian merkatu berean jartzea bai da. Bietako bat egingo du enpresak, subproduktu edo testimonial bezala mantendu euskerazkoa edo erdarazkoaren osagarri egin. Nire iritziz, euskal egunkariak enpresarialki autonomoa behar du, garantia osoz plazaratzeko. Hori, 86an esaten du, eta gogoeta horrek guztiz konektatzen du argazki honekin, edo gero egunkaria sortzenen bere parte hartze aktibo horrekin. Ez da harritzekoa egunkaria sortzen proiektua izango denaren lehenengo pausuak ematen hasten direnean argian, Juan Mari fitxatu nahi izatia. Juan Mari Torrialdaien gana jotzia nahiko azkar.
Ez? Bera kontatzen du Laster argitaratuko den liburuak, uste dut gero Juan Mari Larratek hitz egingo digula liburu horri buruz, baina zirriborroa irakurtzeko aukera izan nuen, eta badakit kontatzen duela nola deitu zioten argiakoek, Jose Mizumalabe, Josu Landa eta Iñaki Uriarekin bazkai bat egin zuen Donostiako Alde Zaharrean, eta han proposatu zioten batetik egunkaria sortzenen parte hartzeko, ze ordurako ia martxan zegoen pixka bat argiakoek hartu zuten lehen iniziatiba, baina garbi eukita, bakarrik ezin zutela, euskalgintzarekin elkarlanean egingo zutela itekotan egunkaria, eta Juan Mari fitxatzea joan ziren, eta hor kontatzen du nahi, oso esanguratzu egitezetan, esaldi bat gutazi joan Josu Landak, iaiz gure amatinio, esan zeion. Epa, amatinio ETB-ko zuzendaria, egunako zuzendaria, deiako zuzendari ordia, ez? Iaiz gure zuzendaria esateko modu bazen, iaiz gure amatinio. Garai polarizatu haietan, ez badakizue, beste proiektu bat ere dantzan zebilela. Baina, Juan Marik ezin zuen nunbait gure amatinio izan, ezin zuen, edo jakinen erabakita zeukaten, jakinen jarraituko zula zuzendari, baina jakinen ere garbi zegoen egunkaria sortzenen proiektua bultzatu beharra zegoela. Eta egia esan, Juan Mari Torrealdairen ibilbidea ikusi, bere diskursoa zein izan zen, honen guztiaren aurretik, 70ko hamarkadan, 80ko hasieran, 80ko erdian, ze diskurso eukizun. Eta gero jakinen praxian, pixkat ze ardatz, ze konstante izan zituzten, egunkaria sortzenen 11 ezaugarriak ez ziren, jakinen zehatu hori Juan Mari lehenengo bideara etorri zenerako abek ja formulatuta zeuden, eta onartuta zeuden, egunkaria sortzenek, egunkariaren oinarri izango zirenak, baina esango nuke Juan Mariren neurrira egindako traje bat bestela zirela. Ezin zion, ez etzik esan, bizitza guztian hau aldarrikatu eta hau praktikara eraman ondoren, begi aurrean zeukalako proiektu bat, egunerokoa bihurtuko zana, berak beti kazetaritzan, profesionalismoa, euskera kazetaritzarako trebatu, nazio ikuspegi batetik, kulturaren autonomiatik, zabaltasun batekin, beti aldarrikatuzuna nola bai gainean agertu zitzaion bapatian, eta beste lan batzutan zebilen arren, lehen Lurdezek aipatu du zentzuraren tesia, justu Alcalá de Henareseko artxibo horretan zebilen dokumentua edanak ikertzen argiatik deia jaso zuenian eta egunkaria sortzenen parte hartzeko esan ziotenean, da bera tesian buru belarri zebilen, jakinen gaina Frantziskotarren jabetzako izateari utzi eta enpresa bere gaina sortu ere orduan sortu zuten, gainezka zegoen, aurrenengo bileran bertan, urrea balio duen argazki honetan agertu zen, ez? Martin Ugalde, Jose Mizumalabe eta Juan Mari Torrealdai, ez? Euskalgintzaren belaunaldi eta joera desberdinekin konektatzen gintuzten 3 pertsona argazki berian eta gero gure egunkariaren proiektuaren lehen lerroan egon zirenak. Bueno, demora pasa zait, lehen aipatu dizuet liburua eta zirriborroa irakurri dudala. Liburu horretan, irakurriko badezue, ikusiko dezue, aipatu ditudan konstante horiek, obsesio bat ziala Juan Marirentzat, eta bere oinarrian errotik bizi zituen printzipioak izanik, zalantzan jarri izan zizkidutenean, sorreran, alako estigmati zuzazio bat ez jasan gendun danok, bereziki lehen lerroan egon zirenek, morrontza politikoak eta bar leporatuz, eta zer esanik ez gero itxieraren garaian, ez? Horrun, liburuan, horrei buelta eman eta bere oinarri horien, obsesio horien, defentsa zera bat ikusten da min bat itxierarekin eta itxieraren horretik jasandako estigmatizaren mina, baina baita ere, liburu horretan ikusten da, Juan Marik egunkariari buruz egiten duen kontakizunian, ez liburu horretan bakarrik lehenago ere aipatu ditu, arrotasuna handi bat. Arrotasuna, hain zuzen, Davidek bere azken aipuan ere ondo laburri biltzezun bezala, egunkariak lortu zulako berak lehentasuntzat zitun alorretan, egundoko pausoak ematia,
aintzindari izatea, lehen esan dudan bezala, hizkuntza kazetaritzarako trebatzeko bidean, euskalgintza osoaren plaza edo plataforma izate horretan eta zentzu horretan bateragile izatean, nazio ikuspegian aintzindari izate horretan ere egunkariak egintzun lana itzela izan zen, azken batean, Daviden lehengo aipu horretara itzuliz, alfabetatu egin gintuen, eta herri egin gintun, orain berriak, alfabetatzen gaitun bezala, eta herri egiten gaitun bezala. Beraz hori, liburu horretan hori ikusten da, min bat eta harrotasun handi bat. Oain dela urtebete joan zanean, esan omentzun, bazekinian bazi joala, esan omentzun arrozi joala. Eta iruditzen zait, pentsatu zertzan euskal kazetaritza, 22 urtekin Leopoldo Zugazarren gana joan zenean galdezka, eta ze ondare utzi diguten Juamarik eta Juamari bezala, ate guzti hauek ireki eta bide eman digutenak orain daukaguna eukitzeko. Beraz, eskerrik asko Juamariri eta eskerrik asko zuen.